Gernika Lumoko udalak bere web korporatiboa estreinatu egin du. Udalak orain probetan dagoen web orria berritu egin du Bizkaitik Fundazioaren laguntzarekin. Askorentzat, batez ere bisitarientzat, internet ispilu ona izaten da dutena ikusteko. Bizita presentzialak zein digitalak jaso nahi dituzten udalerrientzat, web korporatiboa funtsezko tresna da euren eskaintza ezagutarazteko. Hala, Foro Hiribilduak bere irudi digitala hobetzea eta berritzea erabaki du, guztiz desberdina den webgune bat estreinatuz. Bizkaitik Fundazioak eskaintzen duen euskarriari esker, Hiribilduko udalak diseinua eguneratu du orri ofizialaren edukia hobetuz, irudi eguneratuago batekin. Udal webgune berriak lehen egon den diseinuaren abantaiei eusten die, baina aurkezpena hobetzen du eta informazioa modu ordenatuagoan eskaintzen du, diseinu xumeago eta argiago batekin. Irudia freskoagoa, modernoagoa eta intuitiboagoa dela gaineratu dute. Gainera elementu eta garapen tekniko berria gehitzen zaizkio, herritarrak zuzenean eskura ahal izan dezan bilatzen duen informazioa. Edukiari dagokionez, goiburu nagusiari utzi zaio, arlo nagusiak nabarmendu dira, udala, zerbitzuak, izapideak, baliabideak, turismoa, enpresak eta herritarrak. Horren barruan, informazioa modu bisualagoan antolatzen da. Kasu batzuetan, zabaldu egin da, udal gardentasuna hobetzeko helburuarekin. Turismoa berrikuntzetako bat da. Turismo atalak irubebikoitza turismo.gernikalumo.eus webgunera eramango gaituelako. Bertan, foru herriaren historiari, ondareari eta baliabide turistikoei buruzko informazioa eskaintzen da. Webgune berri honekin, udalak orain arteko helburu berdina dauka, hau da herritarrei gaurkotasunezko gai garrantzitsuen, eskainitako zerbitzuen eta tokiko intereseko gaien berri ematen segitzea. Azken baten, plataforma intuitiboagoa da, errazagoa erabiltzen eta eduki berriak ditu, gaurkotasunak eta informazioak argi eta azkar eskaintzeko.